Bueno, Elisabet, konta iguzu, nolakoa izan da zure bizitzan zehar kirolarekin izan duzun harremana? Orain dela 10 urte hasi nintzen korrika egiten, hasiera batean poliki-poliki hasi nintzen, betidanik egin dut kirol desberdinak eta gaur egun esan dezaket nire kirola dela. Bale, eta noiz hartu zenuen parte Behobia Donostia lasterketan lehen aldiz? Lehenengo aldia izan zen 2014an, bai, 2014an. Eta nola gogoratzen duzu lehen parte hartze hori? Niretzako izan zen, oso polita, lasterketa oso polita, giroagatik batez ere. Jende pilo bat dagoelako eta, asko animatzen zaituztelako. Eta imaginatzen dut gainera, hemen ingurukoa izan da, hori proba berezi bat izango dela, ez? Bai, hemen ikuste dut, garrantzitsua dela. Garrantzitsua eta polita batez ere. Eta zerk animatu zintuen parte hartzera? Lagunak, korrika egiten dituzte, orduan ni beraiekin hitz egiten, zergatik ez dugu probatuko ez. Eta jendeak Behobiaren inguruan hitz egiten duenean beti aipatzen du giroa, ez? Hori da, lehen esan duanagatik ez, lasterketa hasten denetik amaitu arte eta bidean zehar jendez piloa dago eta gero ikusleek asko animatzen dituzte korrikalariak. Eta lasterketan zehar zein da zuretzat zatirik gogorrena? Ni esango nuke, niretzako bi zati daude gustatzen zaizkidanak. Gaintzurizketa aldapa bukatzen denetik lintzirin arte dagoen zati hori esai gustatzen eta nik uste dut jende gutxi dagoelako eta gero dago beste zatitxo bat grosera heltzerakoan buruak esaten dizu iritsi zehala helmugaraino, baina 2 kilometro daude, orduan pixkat astuna egiten zait zatitxo hori. Bale, eta zatirik politenak edo zuretzako esan nahi bereziren bat dutenak? Egia esan da, lasterketan osoan zehar, nola dagoen giro polit bat, nik esango nuke generalki gehiena izango dela, polita, ez da desatsegina. Nire ustez. Eta gero Behobia prestatzeko nola entrenatzen duzu? Aurten bat atletismoan taldean nago eta astean zehar 3 lagunetan joaten naiz playa handira entrenatzera eta gero 2 egunetan saiatzen naiz nire kabuz edo gimnasiora joaten naiz edo kalera irtetzen naiz trotatzera pixkat. Eta lasterketan zehar nahiago duzu bakarrik egitea edo norbaitekin korrika egitea? Bi eratara egin ditut lagunekin eta bakarrik. Eta dudarik gabe norbaitekin jutea askoz erasagoa, divertigarria da. Eta aurten zenbat Behobia egingo dituzu? Lehen parte hartze horretatik zenbat aldiz parte hartu duzu? Aurten izango da 3. Eta aurtengo erronka berririk jartzen aldiozu zure buruari, marka hobetzeko ideia duzu? Printzipioz hori da, gero ateratzen dena kontatuko dizut. Zer ateratzen den, baina printzipioz bat. Zein izango litzateke zure helburua, Behobia on bat egiteko, zein denbora lortu nahiko zenuke? Niretzako, ordu bat erdi egitea. Hori gustatuko litzaidake. Eta Behobia amaitu ostean, hau da, bulebarreko helmuga zapaltzerakoan zer sentitzen da? Pakia, puestazuna, aleitasuna, helburu bat lortzen dezunean ez, gorputzean sortarazten den alaitasun postazun hori, somatzen dezu gorputzean adrenalina. Eta zu kirolaren mundua barnetik bizi duzunez, nola ikusten duzu emakumearen parte hartzea lor honetan, geroz eta handiagoa da edo nola dago egoera? Niretzako oso positiboa da, ez? Ikusten delako gero eta urteak pasata, ari gehala kirolen munduan leku hori sortarazten.
eta, bueno, ikusten da urtez urte emakumezkoen izen ematiak gero eta handiagoak direla. Eta okerrez banago, aurten izango da 126. Orduan, bai, positiboa da. Oso ondo, eta elkarrizketarekin amaitzeko urte luzeetan zehar Behobian parte hartzen ikusiko zaitugu? Bai, ez dakit zenbat, baina oraindik baten bat egingo dut, bai. Bale, primeran, eskerrik asko zure hitzengatik eta zure denborarengatik. Bai, zuei, eskerrik asko.